elkarrizketaldian batez ere, bueno, galdera edo bi egoeraren inguruan hitz egin nahi genuen, batetik literaturak erantzuten dion kontsumoaren kulturari edo erantzuten dion sorgunaren kulturari, eta galdera horri erantzuteko ba, ikusi ditugu hainbat urrats egin ditugu ikusteko literatura zirkuituak gaur egun logikari erantzuten dioten. Ez? Egia da, hainbat logika daudela literaturan, eta batez ere euskal literaturan gaur egun hainbat logika daudela, eta ikusi dugu, pixkat edo gogo eta egin dugu, nola 60ko hamarkadatik gaur egunera arte euskal literaturak bizi izan duen 60ko hamarkadan euskal literaturaren argitaletxeak eta baita ere eragileak eta kultur eragileen sareak eratu zirenean hasierako hartan 60ko hamarkadan erantzuten zion nolabait erresistentzia kultura baten ikuspegiari, herritarra zan, ez zegoen instituzio kultural sendorik, herritarrek herritarrentzat egiten zuten literatura eta eratzen zuten literatura eta eratzen zuten literatura eta ikusi dugu pixkanaka gaur egunera arteko bideo hortan nola sendotu diren merkatu egitura. Eta ingurua zen pixkat Venezuelan azken urte hauetan egiten ari den apustua sortzeko herri boterearen inguruan esperientzia ezberdinen inguruan hitz egitea. Eta zalantzari gabe Kontseilu Komunalak eta Komunak azken 8 urte hauetan ardatz nagusia izan dira. Eta nabarmenduko duke batez ere Komunak aipatzen ditugunean, aipatzen ari gara ez soilik herri boterea, baizik eta beste motatako ekonomia sortzea, eta ekonomia autogestionario bat eta antikapitalista bat.
Hau dugu iritsi gitin fernun, handiren zailo berria. Ta bere ala ikusigoa, azpeitiaren aberria. Gabonen zure baiten, zai etxeri zaiten, eta adi belarria. Gaurkoan ondo ezagutuko, dezut ez duen herria. Gaurkoan ondo ezagutuko, dezut ez duen herria. Ibilbidea!
hiru tenpluko ibilbidea, Zumarra garantza zu eta azpeitia bukatzea aukera ematen duena, Ignazi horren etxean, Loiola, nola? Turismo, bidegoan, non nahi? Bueno, gaon etortza tira noi, guk aluzei da, eta oin bai, arre asko ondo da, baina isiltasun zu. Gaur, esplikin espresatu zuen. Askatasunean elkarren gana bildu ginen azkenean dena galdua zela zirudienean elkarren gana bildu ginen azkenean autogestioaren aldeko lanean.
kursa, metodoa eta elkarik eta elkarketa kolektiba nola egiten zuten eta zer nola gaur egun bere eskuratu aldugu bere metodoa, bere praktikak eta bere teoriak eta, bueno, etxekin dugu hori erreintzia eta tradizio hori italian nola evoluzionatu da eta gero bero bai gaur egun nahi ez Frantzian nola bere eskuratzen da eta gero nola Euskal Herrian bere eskuratu dezakegu